aurreko abisua. Pelikula, bost minutu barru hasiko da. Kultura eskolari lotutako ekintza izan da gaurkoa. Eta nahiko interesgarra iruditu zait, gehien bat, iruditzen zaidalako ikasle askok eskolara bertan ekartzen ez badezu antzezlanik ez dutela horretarako aukerarik, ez? Beti esaten dugu, gutxi batzuri zerbait piztu badie, merezi dut. Oso ideia ona, pixka bat zerbait ezberdin egiteko oso ondo dator. Eskapadatxo bat egitea normalarena balio du eta ez zaude kubo batean sei ordu ordenagailu baten aurrean eta zerbait ezberdin egiten duzu. Bai, parre asko egin dugu. Gauza txiki batek eragin handia egin dezakela eta oso ondo esplikatu duten ustez. Bai, oso poli da azkenean da hitzez esan ordez gorputzarekin sentimentuak eta hola adieraztea. Zure espresioa beste modu batera esatea bezala, osea, da ez da keno esatea. Eta nik uste tximeletaren efektuaren mezua eta batez ere emakumearen presentzia, historia nola kontatzen duen, nork eta pixat goraipatze hori batzuk baneratu dute eta tutore bezala apostekoa da. Eta jarraipen amateko nik klasean landutakoari baliagarria izan zait klasean. Eta. Eta aparte oso aukera polita egiten zaigu ere bai, oso ideia polita, nola bait kultura eskoletara eramatea, ez? Nola baiteko lotura hori sortzea, bai nerabekin, o aurrekin, o denarekin, ez? Eta, bueno, horregatik, sartu ginen kultura eskolako programan eta... Antzerkia egiten erresten duen edo zer gauza ondo dator. Alde zaurretik ja hori ondo dago, ez? Antzerkia sustatzen nola bai. Eta eskoletan baldin badaba ondo ere, osea, azkenan aurrentzako ere edo eta antzerki bat ikustea, eta artea nola baitere sartzea. Ez da bakarrik lanerako, osea, bizitzarako, eta bueno, asignatu da bezala sartzea antzerkia ere, eta honek lagundu badezake hori sortzen batean eskolaren batean edo zentroren batean, eta ezo, sortatu du, talde etxo batek, marra, hogei pertsonako talde batek, nahi dula, ez, antzerkian apuntatu, igual sortu dezakegu talde txiki bat, hasi, eta hori bihurtzen bada urtetara asignatura bat, maravilla.